dispentsatuen artean, orain, TSG-pak adierazi duen bezala, lanera bueltatu beharko ginake, baina enpresak momentuz esan du kalean utziko gaituela gure soldatak ordaintzen, ezta? Orduan guk elkartu egin gara talde bat, dispentsatuen artean, eta erabaki dugu hemetik aurreak enpresak, Tubacexek ordaindutako soldatak bote komunitario batean jarriko dugula, eta langile guztion artean banatu nahi dugula, ezta? Elkartasun adierazpen bat bezala, uste dugu azkenean, orain kanpoan izan da laguntzeko daukagun aukera bakarra. Eskatu nahi dugu konpromiso bat greban irauteko gure helburua lortu arte, eta helburua da barruan egotea, baina Supremoan errekurtsoa egon barik, bestela egongo ginake hor barruan 6 hilabete edo 7, eta 6 edo 7 hilabete pasata gero etorri alda Supremoa, eta esan inprocedentea dela eta kalean ikusiko gara. Orduan guk kolektiboaren aldetik ikusten dugu konponbide guztiak pasatzen direla errekurtsoa bertan bera gelditzearekin. Orduan da hau guk komiteari eskatuko diogun konpromisoa edo exigentzia hori errekurtsoa bertan beran gelditzea.